Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera hartu katilua eta gerturatu gure goxotasunera. Gaur gutunak idatzi nahi ditugu. Izan ere, gaur maiatzak 6 filateliaren mundu eguna da. Filatelia, zigilloak, gutunazalak eta bestelako posta dokumentuak bildu, sailkatu, erosi eta edo saltzeko artea da. Baita posta historiaren azterketa ere. Greziako filos, maitalea, zaletasuna, maitasuna esan nahi duena, eta atelia aldez aurretik hitzetatik dator. Eta zergatik gaur, bada gaurko egunez jarri zelako martxan lehen zigilu ofiziala, Penny Black izenekoa, 1849ko maiatzaren lehenengo egunean sortu zuten Erresuma Batuan eta maiatzaren 6an erabili zuten lehenengoz. Get on without my guy. You went back to what you know so far. Zigiluak Victoria erreginaren irudia zeraman, diseinurako lehiaketa bat egin zuten eta 2000 proposamen jaso zituzten, hala ere, etzen irabazlerik izan. Eta azkenean 1827an egindako medaioi batean oinarritzea erabaki zuten. Sortu zenetik, egoiztari utzi zen arte, 78 milioi zigilu egin omen zituzten. Eta kalkulatzen da gaur egun milioi bat geratzen direla, bildumagileentzako altxorra. 1850ko maiatzaren 6 arte zigiluak ofizialki salgai jarri ez baziren ere, Bath hiriko bulegoak data hori baino lehen saldu zituzten zigiluak. Beraz, maiatzaren 2 datarekin markatutako gutunazalak ere badaude eta maiatzaren bateko adibide bat ere ezagutzen da. Hori bai preziatua. Euskal Herrian ere baditugu gure zigilu propioak noski. Kasurik ezagunenetako bat, Mi Tierra País Basko izeneko bilduma da 2017koa. Euskal kultura elementuei eskainitako 11 zigilu berri egin zituzten bildumarako. Bertan, Gasteizko katedrala, Irungo festak edo Bizkaia zubia agertzen dira. Bildumatik harago ere badaude Euskal Herrian oinarritzen diren zigiluak, pentsa 1980an Hector Antonianak liburu bat eskaini zion Euskal Filateliari. Liburuaren azalean Gernikako arbolaren marrazkia zuen zigilu bat agertzen zen. Zigilu horrek 8 pestako balioa zuen. Hau da, 5 zentimo baino gutxiago. Gaur egun garestixeagoak dira. Liburu horretan zigilu ugari agertzen dira. Neretzat politena gaur egun pil-pilean dagoen gai batena, Gernikako kuadroarena. Zigilu lauki zuzen bat, 1973koa. Josefina Sorozabal, Aurelio Legarreta, Katxalin Arrieta, Maria Luz Fierro, Agirre Amabi urte, Francisco Araluzea, Eskato ere bat, Gernikan. Euskal Herriko artista askoren omenezko zigiluak ditugu. Ezagunenak agian txillidari eskainitakoak, baina niri bakearen usoa eskulturaren zigilua gustatzen zait gehien. Basterretxearen obra oso ondo geratzen da gutuan batean.
Begira lotura, 1924ko maiatzaren 6an, hau da gaurko egunez, Nestor Basterretxea jaio zen Bermeon. 1936an Espainiako Gerra Zibila zela eta Ipar Euskal Herrira lehen eta Frantziara ondoren erbesteratu zen familiarekin. Donibane Loizunen, Parisen, Berck-Plagen eta Ac de Provencen bizi izan zen 5 urtez. 1941 Bigarren Mundu Gerra zela eta beste bizileku batera joan behar izan zuen familiak. Marseillatik Alsina ontzian abiaturik, Atlantikoz bestaldera joan, Argentinara hain zuzen ere, eta Buenos Airesen finkatu ziren. Buenos Airesen Emilio Pettoruti pintorearekin ez izen eta bere lehenengo lanak egin zituen. Gauak ez deltzen satan dizuna loa eteten dena orduan hasten da dena orduan biderkatzen dena. 1951 urtean, Maria Isabel Irurzun Urki argentinarrarekin ezkondu zen eta Espainiara joan ziren eztei bidaian. Madrilen zeudela eta Jorge Oteizak bultzatuta Arantzazuko Basilikako kriptako horma irudiak egiteko lehiaketara aurkeztu eta irabazi egin zuen. Lan honen erdia ia eginik zuela Elizak lan osoa geldiarazi zuen. Vatikanok berak antolaturiko batzordeak Basterretxeak erabilitako molde plastikoak desegokitzat hartu baitzituen. 1960ko hamarkadan gaur abanguardia taldea eratu zuen beste hainbat artistarekin batera, eta eskulturan, zeramikan, argazkilaritzan, diseinu industrialean eta zinemagintzan aritu zen. Amalur filma Donostiako zinemaldian estreinatu zuen, eta zentsura frankisarekin arazoak izan zituen erreferentzia abertzaleak zirela tarteko. Basterretxe 2004an zendu zen Hondarribian. Sari lurretikan jaio eta lurrera jaitsi Eta hemen beste lotura bat, izan ere zinemaldiak ere baditu bere zigilu propioak, uste dut berrienak 2015koak direla, bertan kursala agertzen da kolore ugarirekin, baina honen bila ari nintzela, 1950ko batzuk ere aurkitu ditut, oso ederrak benetan. Hemen beste lotura bat, gaurko egunez jaio zelako Orson Welles. Film zein antzerki zuzendaria, aktorea eta ekoizlea izan zen. Inoizko zinema zuzendari onena askorentzat. Izan ere, 1941ko Citizen Kane, naiz 1948ko Touch of Evil filmak zinemako historiako aurrera pauso garrantzitsutzat jotzen dira aho batez. Wells ere egon zen Donostiako zinemaldian. 1973ko irailaren 23an izan zen. F for Fake, iruzurra erakusketara joan zen zuzendaria, ez lehiaketara. Prentsaurrekoan esandakoa oso ezagun egin zen. Hauxe aipatu zuena. Gizakiak ezin dio ies egin sortzeari, bere patua da. Artea leku guztietan dago. Baserritarrak berak egindako zurezko instrumentu bat kolpatzen duenean, zein hormetan agertzen diren grafitietan. This is a dark parade, another rough patch to rain on, I know your friends may say this is a cause for celebration, hip hip hooray love. Eta zalantzari gabe badago euskal zigiletan asko agertu den kirol bat, eskupilota. Topatu dut 10 pestako bat, 1960koa, pilotari bakarra agertzen da bertan. Topatu dut beste bat, 1964koa, ia erortzean dagoen zestapuntako jokalari bat agertzen dena, eta baita frontoi batekoa ere, 1956koa, eta 40 frankoko balioa zuena. Aipa dezagun orduan pilotari bat, gaur Jonander Albixuren urtebetetze eguna da. Zorionak, Jonander, esku uskak pilotari profesional ataundarra da Albixu. 2010ko uztailean bilakatu zen profesional, asegartzerekin. Eskutsi jokatu bai eta beti goi mailan ibili ere bai, baina horten irabazi du bere lehenengo txapela, binakako txapelketa nagusiko txapelduna izan zen, Unai Laso aurrelaria lagun. Pilotari, soineko tantxuri-xuri, gerriko zurdintagori euskaldunen ezaugarri, benetako kirolari,
zuzaitugu pilotari. Ezkerreta eskubia, sendoak eta... Tira, horrela postal guztiak banatuta saioari hasiera emateko prest gaude. Maite Tolosa ema abokatuak bulegoko abokatua dator, aurretiazko borondateen dokumentu bat hitz egitera. Doinuetatik aratago podcastaren atal berri bat eskainiko digu Gartxotun zainek. Sarazo zaila etorriko da atxalana aurkeztera. Duela 6 hilabete inguru kaleratu zuen, eta denbora honetan zein nolako harrera eduki duen jakin nahi dugu. Eta abestu ere, abestuko dugu gure pianoaren goxotasunean. Entzuleok, maiatzak 6 ditu gaur, eta asteazkena da ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Eneko Iturbioetamendi, egunon? Egunon. Eta zuekin, Xabi Arrieta González, egunon? Egunon. Eta hemen gurean nere Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon? Egunon. Eskuinegaletik Goiuri Zeizarandi, egunon? Egunon. Eta hizketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1176 garrena du gure txatean dagoeneko ari dira txisteak botatzen. Maiatzak 6 garrena, goizak 10 eta 18 eta gu 5 hurrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Esandako ongietorri, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Begiak itxi eta burua itzali zenuen, iztik zegoen beharra sinkronizatu eta eguneratu genuen, baina azkenean berdina da, dena aldatzen dela biopa genekien. Bezaltzen hori izan, adostu zena. Eraman nazazu eren egun eta Marte Lasarteren arteko elkarlan honekin abiatzen ari gara gaurko entzuleok, eta noski maite duten tarte zabalarekin boskote osatu dugu hortarako, baina txata ere bizi-bizi daukagu, eta eurei ere tarte egin nahi diegu. Egunon gaztiak, Indioker logoa iritsi zaizu ji. Eneko zuk abestuko aldezu? Abestu nun. Uste dut plana pianoan Sarazo Zaiak abestea dela, gorka. Bai, ni printzipioz ez. Men, egia esan, eserita gaudenetatik, gehien txuenok instrumentun bat jotzen dugu, gehienok, esango dugu. 5 3 behintzat, bai? Zuk Goiuri konsideratzen duzu instrumenturen bat jotzen duzula? Bai. Eta zuk, Xabi? Ez. Ez, ados. Ez da nik ere. Goiurik txaloa 2 eta 4 egiten ikasi zuenetik, garapen handia egin du. Perkusioa da hori, ez? Hori da, perkusioa. Balizo. Bai, claps, inglesez claps. Baina euskeraz txalo. Baina klap esan da badirudi beste zera badaukela, ez da? Bai, profesionalagoa dela. Hori da. Zukeneko biolina. Bai, bueno, nik ikasi nun biolina, eta geho, baita, baina hoia nire kontu, gitarra eta pianoa txapurratzen. Oso ondo, eta nik uste noak gitarra jotzen duela ere, bai? Bueno, nik uste jazpin zaitela, Bueno, xoxe, hotzen zenun. Beiko zeman nahi nuen,
Indioker logoa iritsi zaizun galdetu dut hemendik, baina ez dugu oso ondo ulertu zer den logoaren kontua. Dantza igotzen, 78, hombre, bai, baina egiten duzulako batuketa. 5 pertsonen nota gehituz, 78ra iritsiko gara, noski, bale, ados, ondo, hola balin bada, ondo, Edita Prokosek idatzi digu, egunon, hermanos de leche, ole, diote hemendik, Xabi, ze kamiseta polita, bai, egia esan, azken aldian badago korronte bat azpimarratzen duena txuri, beltz, gris eta beixen joera hau modan eta badela, nolabait krisi garaiaren eta homogeneizazioaren, alako joera akaso ezain espontaneoa, eta esango nuke giro horretan kolorea badela iraultzailea, beraz, gora Xabi Arreita iraultzailea, eta bere kamiseta berde, marradun, denetarik duen hori. Eskerrik asko, ze kamiseta ez gustatzen. Bueno, konfirmatu dut hemendik, zigilua iritsi zaiola logoa Gorkari. Bueno, Indiokerri, barkatu, oso ondo. Lehen ziren, Inigoren alkandorak, bale, Gorka bihar jarriko dut alkandora bat. Zuk azpimarrazazun. Pixkat lepoa zabaldu zait, ez dakit, eta alkandora batzuk ja justu xamarrean dabizkit, baina tira. Orain Xabiren kamisetak dira, eskerrik asko, eta Edita Brokosen bihotzak hemendik, izue, zoragarri, bihotz giroan aritzea gustoko dugu beti, naiz eta batzutan, ere petraltzen garen, eta amodioa eta gorrotuaren buelta horretan, hainbat gauza, ez ditugun gehiegi maite, eta horregatik osatzen dugu egunero maite duten tarte hau, aldela, maite ditugunak azpimarratuz, baina batzutan maite ez ditugunak ere, nolabait maigaineratuz, Eneko, zein da zure maite duta? Eta etzia zu esan, izaztu intzait, bore bestela hasiko gara hemen ja gaizki, Mira, nahi, aztelen honetan, jendiak kritikatu egin hau, hemen, maite duta ez ekartzeatikan. Bira, gaur, 2 ekarri ditut. Baten uneikoa eta 2 ekarri ditut. Edarto. Rebantxa. Lehenengoa, maite dut, arraizopa. Nik ere bai. Arraizopa eta jatetxe askotatik desagertzen ari da. Bai, geroz eta gutxio jaten da. Eta nik astelenean janun unibertsitatean, bai? Ze, unibertsitateko jangelan aukera zeon, arraizopa janun eta oso guztak junitzen geho klasea. Oino, naiz, bisitan unibertsitatera, arraizopa jatera. Bai. Nire arraizopa ikara, gustatzen zait, eta gainera gero eta gutxiago topatzen da. Bai. Nik esan marrakoat igual ez dut lainoz probatu. Arraizopa edo unibertsitatekoa? Arraizopa? Nire unibertsitaten ez da hoi azteko. Baina arraizopa egitan. Arraizopa zezo inoiz jan? Osea, seguramente jan probatuko nunoiz bai, baina antxe bertan ez zait burua etortzen. Ni arraizopa bat jaten. Xabi, zer egiten duzu buruarekin ez? Zuk ez da ere? Bai, nik bai, baina ni uste askoz gehiago ez dutela jango. Aprobatu zen un aurreko unibertsitatekoa. Unibertsitatekoa ez, orokorrean. Nei bizitzeko goak enduit jende honek. Bueno, norbaitek, entzuleren batek termo batean ekarri nahiko balu arraizopa pixka. Duk hori esan eta nekane altzela, agertuko da ordu erdi barru hemen arraizoparekin. Hemendik, muxi bat nekanerentzat entzuten ari bazigu. Nekane gaixa esplotatuta daukagu beraz. Nekane ez den beste entzulea batek ekarri nahi balin badu arraizopa termo batean guretzako oso eskertzuta. Nik esan marrokat aukeratzekotan egoetela batxuri zopa. Arraia baino. Bueno, ez ziot muzin egiten baratxuri zopak ere. Nik ere, baina, badago alako jendea, ezta? Arraizopari jate ez duena, Ez dut ulertzen, eneko, ni zure taldean. Nik ere ez dut ulertzen, baina egia da, arraizopa janez, baina batxurizopa jan horretan, erdi erren geratu zaigu, baina ez nolabait itxu. Begi bakar geratu zaigu, neska, baina ez itxu. Zuxai batxurizopa maite duzu hori ere ez. Dios, Ni jateko oso klasikoa naiz. Klasikoa ez, mizkina. Euskal hizkuntza zoragarri honek, gure euskarak badu, hitz bat, beste hizkuntzetan kosta egiten dena topatzen. Zeo nadane, mizkina. Eta mizkina da euskaraz, eta euskal mundu ikuskeran nahiko hitz gogorra. Ez dakit, alperraren mailan ez dut jarriko, hau inoiz aipatu dugu ez, euskaldun batentzat alperra bada, baina mizkina ere bada, gaizki jaten duenari beti hola, ez dakit, malaletxe puntu batekin esaten diogu mizkina ez. Bai, modu agian despektibo baten ez. Bai, iaizi mizkina. Bai, ez dakit, bai. Nola bait horren azpian badago esaten ezten esaldi elipsi bat ez da zaplasteko arramango nikek. Iaizi mizkina, eta azpian badago zaplasteko arramango nikek. Da gainera da hitz horietako bat, orain ere TikToken asko agertzen zait, jende euskaldunak egiten dituela bideoak esanez, gaztelaniaz hitz egiterakoan, bai ala bai euskera zerabiltzen ditudan hitzak, ez? Ayer hicimos gau pasa, luego iremos y comeremos el amaiketako. Jende, kriston arazoak txosten hitzarekin. Bai. Gazteleraz hitz egitera. Erderaz? Ja, gau pesago.
Ez Ez dago. O aterpea. Aterpea. Nik ez egin gazteleraz noche toledana kontzeptua, baina ez da bat ere herrikoia bintzat. Amaiketakoa. Baina nik uste dut, horretan nik uste dut, erabiltzen dudala, eske este pobre chico, para comer es muy mizkina. Bai. Ze, eske ez baliokide Tikismikis. aproposik, ez dago tikismikis izan daiteke, baina mizkina bai, gehiago bai, gustatzen bai, zait. bai. Hori da, ez da... Ez da gauza bera, baina bai, uler liteke. Ez da hit frantzesez izango duten mizkina hitza? Minodier. Bai? Bai. Minodier. Bai. Ara. Minodier. Ingeles ez badago? Hori begiratzen egin. A ber, ingelesak, barkatu. Piki. Piki. Bai. Noitek esango dite, hori generalismo bada, baina, a ber, ingelesa erresuma batuti dator, eta ia esan, Ingalaterran gaur egun jaten dutena nahiko mizkin giroan, Jaten dute, oraindik gerrako hegazkinak zeruan bueltaka egongo balira bezala. Esan du entzuleo joiuri zeizaran dira. Bunker batean, gerra garaian, eta etxaien hegazkinak teiatu gainean. Esan du eta entzun duzu entzuleo. Sentitzen dut. Galetzen dute txaten, Xabi, kroketak eta patata tortilla gustatzen zaizkizu? Hau itzein dugu, eta patata tortilla tipulari gabe, eske hortarako ere mizkina da, mutila hau. Ni patata tortilla jaten dut. Hemen, zuen jaten zute patata tortilla tipularekin. Ez. Bueno, a ver. Denetadako jendea. Baina, zure maite dut bat zen arraintzopa eta bizen euskan. Bai, hori da, bigarren badakat, direla koloreak. Koloreak? Bai, koloreak. Maite ditut koloreak, eta... Barkatu? Bai, koloreak. Orokorrean, koloreak. Kontzeptu bezala. Eta koloreak bizitzari ematen diotena. Baukazu gustokona, kolore gustokona. Tipo bat, txuri beltzez etorrian, bigarren kafera azkeneko bostiaetan. Ez que izan, maite dituzu kolore, baina nieneko kolore asko ginez dut ikusi. Ez que bagizu eneko ize pegatze joan, daltoniko izatea. Eneko pegatze izu pila bat daltoniko izatea. Pillo bat. Daukazu daltoniko aura. Ez bai. Daltoniko ez da gidio, Dalton anaiak pixkat irudikatzen dituzte eneko eta Imanolekola ikamikan hasten direnean, eta... Ikamika Imanoltani, behin irez. Dago heita amodio bat ikaragarria. Bai, nik arrai zopa eta gerokoa. A ber, nik arrai zopa eta gerokoa. Praktikak inizkioke aprobatuko. Diote mendik. Ara. Uste bi suspenso jarri behar ditugula. Xabi, zein da zure maite duta? Gaur nik enekoren egingo dut. Noari mango dio txanda pasa. Utzi denbora pixka bat. Hemen hainbeste kritika egin jaztu. Burua ustu zaitela. Eta orduan ideiak zabaldu zaizkit. Ados. Eta noak prest dauka? Bai. Osa, nire ez dakit bian bi, o bat dela. Batetik bi sortzia dela, bi ametxe ukitut gaur, eta atzo, etorri nintzen pixka eta gobiatuta, Manolek pixka eta Inigo baita lagundu ziten lan batekin. Barkatu, Imanolek pixka, Inigok lagundu zizun. Baina, zelan Imanola zizan laguntzen. Bai, baina arazoak zein konpondu zizun. Imanol eta Inigo lagundu ziaten. Bare, Inigo fiskal gehiago. Soluzioa nik eman nizun. Izenan ordena, bale, Inigo, Imanol. Hemen meritu guztia beste gematen dituzte. Sentitze pilote esatea, baina Manolekin abestu. Oso, Ez ondo. Ez, baina, izan da, 5 segunduko amets bat, izan da, ni, hemen, eta nola, Imanolei laguntzen ziten artxibok pasatzen, eta ni, eskerik asko Imanol, eta superpotzi guten nintzen, ez zegoen entzu barkatu. Gezurra esango nun, Inigo nire ondon zeon, tal, baina... Badaki zure praktikak aprobatzea zeinen esku dagoen, ez da? Baina... Hemen de bost, zure frentean dago. Botere erakustaldia, arraizoparik ez, eta... nik arazoa konpondu eta Imanolekin amestu honetan. Bueno, abestu izan da, nik gauden eserita biak laguntzen ziren, eta ni, eskerrik asko benetan, eta superpozik esnatu naiz, porque Imanolek ja arazoa konpontzen ziren. Baina, bueno, hoi izan da, bigarrena, etxabetzeukan hainbesteko garrantzia. Ametxin garrantzitsuna izan da, nire hola nire etxeko salan, eta tarraza baukat orduan ikusiteak kanpokoa, eta errepente nirania pasatzen, mino zer gertatzen nirania erasmusen da, hola, orduan sorpresa zan, eta nirania sorpresa zagertzen zan. Eta errepente nira zen ez buiakara, eta etorritu zan nire gara, eta ematen nion bezarka bat anegarra zuten nintzen. Gero, total, que gero azten ez pintxatzen ametxen, eta esaten nun, maiatza da, altzea jun, zaizaia hemen, zen nirania jun da, otxaien, orduan pintxatzen nun, ze pena bat eziten nahi beak, porque esaten nun,
super gutxi onda. Orduan gero esnatu naiz, ez, hobeto ez dola hemen, eta segitzeko disfrutatzen da jazta. Ikoltza kantari ala, Memphis iriko. Badaki gauza bat, Noak ametxetan bintzat besarkadak ematen dituela. Bai, oso polita hori. Imanolei ez, amets hortan. Manolei olaini eskerrik asko. Palmadita. Atetik sartzen ari da, Imanol, errega. aserreneo girekin da ez tek ezer egin baino. Eta zutaz. Noak irekin amestu mendik atzo bere TFG-ko arazoa konpondu joalako, edo? Zein konpondu zion arazoa? Ezakit? Nik? Bueno, baina... Gaina zukin amestu, ez. Hoi da demora asko pasatzolako isin hartan, eta soluzionazio delako arazo asko. Eta hemen gure Marsan, leheno Dalton aneak aipatu ditugu, baina honek gehiago dirudi Marsan haien kamarotea edo. Joan etorri honetan, goiuri ez izarania, zure maite dut zein aturriten esin ari ginen entzuten, bide batez, bide lapurrak taldearen kantu puxka, baina zure maite dutan nahi dut, goiuri. Nere maite duta da, gaur osasun arazoak medio, gauean ez dut lorik egin, kasi. Eta orduan, esnatu naiz, goizeko 3:00, ze segulako tripako mina naukan, eta oraindik ere badaukat tripako mina, eta denetarik probatu dut, ze kuadriako WhatsApp taldean idatzi dut gaizkin egola, eta 102 gomendio mandizidate, eta probatu ditut, eta ez dut hobetu. Baina, bueno, kontua da, esnatu naizela goizeko 3:00, eta orduan, zinuela lorik egin, eta entzuten nuela, zegoela kalean giroa, parranda zegoela. Eta orduan, pertsiana igo eta lehioa iriki eta balkoiera atera naiz. Eta non ikusi ditudan, antza denez, gerora jakin dut, bigarren batxillergoko ikasleak ze azken azterketa eguna zuten, edo azterketa bukatu berritan, edo horrelako zerbait, zer da aurpegi hori nigo? Nik hemen, barke du. Nola gerora jakin dut? Atzo zeinek azaldu zizun zergatik zegoen parranda? Imanole? Emango izet hostia bana, zaplasteko bana, baino. Egia da. Hemen nabilni, entzuleok, munduari gauza konpontzen, eta gero denek Imanolekin amesten dute. Dena ondo, nik Imanol asko maite dute, ez da, baino. Egia da, zuk esan da, ez dut lorik egin barkatu. Zuk esan da, hori nuen buruan, eta orduan, han ikusi ditut, batxibiko ikasleak, azterketak bukatuta, sekulako parranda giroan. Eta orduan, ze gertatu da? Nere balkoiaren azpian kuadria bat zegoela. Eta kuadria hori ez dela hartu balkoira norbait atera dela. Eta orduan nigo naiz balkoian, kriston telenovela entzuten. Wow. Kriston kotilleoa, hemen, herriko, 17 urteko, kuadria baten gora berak, eta amodioak, eta sexu harremanak, eta bata bestearekin, eta lagunarekin, eta lagunaren aizparekin, eta mutil lagunarekin, eta handena, eta ni egon naiz balkoia, benetan, gaua alaitu didatez, ni gaixo nengoen, eta ezin nuen lorik egin, eta antxe egon naiz entzuten dena, eta orain, urrengo batean, kaletik ikusten ditudanean, beraiek ezakite zuenak izula. Claro, beraiek ez dakite nik dena dakite dela. Zuen ibakit zein zaten. Claro, ibakit zein zaten, dena gainera ditu dira baita ez dakit zeinen tatuajeaz, eta horrela, nik dena dakit, orain, daukat, hemen sekulako sekretu poltsa, ez dit ezertarako balio informazio honek, balitz, ez dakit, bapatean entzun ditu dala bi politikari izketan ez dakit zeren inguruan edo horrelako zerbait, agian zerbait egin dezaket informazio horrekin. Hemengo Tolosako gazten telenovelarekin ez hain beste, baina nik informazio hori behin gordeta daukat eta ez dakit gertatuko den. Biziko nintzateke beti goxotasun eternal ontan. Goxotasun eternal ontan, usue kerejeta eta esan ezingo... Bai. Esan ezingo Janire? Janire, zuri zen aztu zen. Janire izan aztu zaizu? Hirugarren gauzatari nintzen pentsatzen batera, eta joan egin zait, duela minutu bat Janirerekin izketan ari nintzen. Eta Janire Arantzaberen ahotsean igandeak kantu honekin, egingo ditugu goxe hurrengo 2 minutuak,
Zen ere maite dut ere bada, xamurtasun eta goxotasun hori gaur goizean, aritu naiz telefonoz aspaldiko partez, lotxarik ez dut, hori ere aitortu behar dut, Kontxita Beitiarekin, hainbeste maite dugun Kontxita Beitiarekin, eta nire maite duta horixe, sentitzea eta entzutea berdin dagoela, borrokalari, hainbat proiektu eta saltxetan murgilduta, eta bide batez, engainatu dugula, bigarren kafean datorren astean urteari errepaso majo bat eman diezaion, esan dio nik orduet, beharko duztu Kontxita, eta Kontxitak esan dit, ez, lasai, harin egingo dugu, Kontxita, biok dakigu hori ez delaria, baina zure gezurrak ere maite ditugu. Beste pentsatzeaz, gehiago nahiko nuke daukadan. Eta egia esan entzuliok nik beti egiten dut broma, batez ere piraua hartuta hola trabesia luzeak egitera noanean, eta hemen Goiuri, Julen, Imanol, eta bestelakoak hasten direnean nire ogasunak banatzen, furgonetan nik geratuko dut, pianoanik, kontrabajoanik, gitarranik, bai lasai dena zuentzako egin nahi duzuena. Baina zalantzan jartzen hasian nahi zaudena, eta uste dut Maite Tolosak, abokatuak, bulegoko abokatuak Laister, azalduko izkigula azken borondaten inguruan hainbat kontu, eta nik bide batez galdetu dariotea nire testamentu aldatzeko garaiz nabilen, eta alditu da nire gauza horiek beste nonbait kokatu. Xabi eta Noa, ze falta zegu? Bere maite duta. Xabi ere maite duta. Egia da, Xabi, zure maite duta, bizi, azkar, zehatz, guazen. Nire maite duta, esan dut ez. Astelerian, arratsaldean neukan dena okupatuta, hasian neukan men praktika bukatu, gero Donosti unibertsitatera jonintzan partioa jolaztea, klaseokekin, gero entrenamendua neukan, eta gero etxea iritsuan itzan puntua la faltzea. Maite nuen dena ondatzea ez dela. Demorak ondo kuadratu dituen. Bai, trenak, autobusak, etxea puntual iritsi nintzen. Esan ezako Matrixa gainditu zenuela. Bai, justu baina iritsi nintzen. Plazerra. Eta bueno, behintzat nekatuta baina ondo iritsi nintzen. Xabi Noa, eskerrik asko, ierarte. Daukadan hori baino. Orain bai, igande giroan gozatuko dugu, zuek ere jeta eta esan ezinen arteko kantu ederronekin, eta Maite Tolosa segituan gurean izango dugu. Bikatuen antzera, erori nahi ezera. Burua galtzen nago, hainbeste pentsatzeaz, gehiago nahiko nuke daukadan hori baino. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eusko Jaurlaritzak Aubixia Fundazioarekin elkarlanean mendekotasun eta desgaitasun egoeren aurren erabakiak hartzeko lehen gida kaleratu berri du. Izan ere Euskal Autonomia Erkidegoa bigarren erkidegoa da Nafarroaren atzetik non pertsona gehienek egiten duten aurretiazko borondaten dokumentua. Baina zer da zehazki aurretiazko borondaten dokumentua eta badago beste mekanismorik zure nahia islatuta geratzeko? Honen inguruan hitz egiteko Maite Tolosa gonbidatu dugu gurera, abokatuakeko, abokatua egunon Maite. Egunon bai. Espaldiko? Bai, espaldiko. Bueno. Gauza bat Maite. Aulki horri,
uste dut, pixkat beran dagoela, eta pixkat liliputien zikusten zaitut, eta zu nahiko altua zara. Hori mikroa pixkat goruntz, perfecto, beste gauza bada. Doktore. Ikusten, ez dakit, 30 zentimetro maite, eta pentsatzen, takit, zegertatu da, jandute, eta... Bai, egia da, gida hau da, lehen inigok komentatokan arira, ez da zu hilta gero zure ondasunekin zegertatuko dan, baizik, gida hontan azaltzen dien mekanismoak, bai, aurretiazko borondaten dokumentua, eta baita prebentziozko alordea da, zu bizirik zauden bitarten, bai zure ondasunakin eta osasunakin ze gertatzea nahi dezun, aurrez idatzita ustea esango dugu. Noski, bai bata zein bestea egin alizateko erabakitzeko gaitasuna euki behar dezu, hau da zure gaitasunen jabe izan behartzera, eta gida honek egiten duna da esan, mekanismo horiek zeintzuk dian, aipatutako bi horiek, nola egin behar dian, ze betekizun bete behar dian, eta gomendioak ere ematen dizkie pertsonaiek beraien, zaintzai edo administrari ezatzen dituzten pertsonaiei aholku batzuk ere ematen dizkie. Bi mekanismo hauek esango deu ordezkatzen dutela garaibaten, edo inguruan, igual ezagutuko ez edo nok ezagutzen dugu tutore figura bat, ez? Hauek ordezkatzen dituela esango dugu, ez? Hau da pertsona batek tutorea normalean jartzen da, pertsona batek erabakiak hartu ezin ditunean, eta epaile batek aukeratzen du, ez? Pixkat kontestuan jartzeagatik, eta hauek dia aurretik zuk erabakitzea epaile batek erabaki beharrean esango dugu. Egia da, 2021 bataz geroztik jadat tutorean figura ja ez dela existitzen, legeak aurrera pauso bat edo mandula esan daiteke alde batetik terminologia aldetik, eta hau noski oso positiboa da, zen garai batean nahiko modu despektiboan edo nahiko trataera terminologia aldetik behintzat nahiko itxusia ematen zitzaien, erabakitzeko gaitasunik ez zeukaten pertsonai, eta orain gehiago zaintzen da, eta hori eskertzen da, eta baita ere legeak joera hartu du eskubideak alik eta gutxien murrizteko jendeari. Egia da hau praktikan, eta ideia bezala ondo dagoela, baina egia da beste batzutan baita ere horrek arazoak sortzen ditula, ze ondo dago aldun neurrian noski eskubide, alik eta eskubide gutxien kentzea pertsona bati, baina batzutan egoerak ala eskatuta eskubide horiek nahita ere ezin badituzte erabili, senitartekoek uki behar dituzte baliabideak eta gauzak erraztu behar zaizkie baita ere, beraien jardun hori alik eta modu errezenean edo, egoerak dauzkan oztopo ez gain, gehiago ez eukitzeko. Wow, haze gai potoloa ekarri diguzuna gaur, aipatu ditugu hainbat kontzeptu, eta nik aipatu dut, gaur bazendu zelazu aurretiazko borondaten dokumentuaz hitz egitera, baina beste kontzeptu bat ere badago da, prebentziozko alordea, eta aurretiazko borondaten dokumentua, eta testamentu bitala, hemen daude gauza... Aurretiazko borondaten dokumentua eta testamentu bitala, sinonimoak edo, dia bakarrik, batzuk terminologia bat erabiltzen dute bestea. Prebentziozko alordea, igual erderaz gehiago ezagutuko dezue, poder preventibo deitzen dana da. Nik ez berezik egia esateko. Aurretiazko borondat... Ez euskeraz eta ez gaztelaniaz. Aurretiazko borondatearen dokumentua hau documento de voluntades anticipadas, nola? Bai, hori da. Hori, igual gehiago entzun dut, baina besteaz. Egia da, 2003 dago adibidez aurretiazko borondaten dokumentua, eta hori da gehiago zure osasun egoerari begira. Hau da, nun ezarri nahi ditezun mugak, adibidez, tratamendu bat jarri balin badizute, eta zuk norarte nahi dezun tratamendu hori hartzen jarraitu, edo norarte nahi dezun zure bizitza luzatzea edo ez, zure organoak donatu nahi ditezun edo ez. Gehiago da hori osasun aldera begira, zuk biziri zauden bitartean noraino nahi dezun eta zen muga ezarri nahi ditezun. Egia da aurretiazko borondaten dokumentua eta poderea, prebentzioa, lordea esango dugu elkarren artean osagarriak izan daitezkela. Baina egia da aldi berean gaur egun ja podere hontan ere jaso dezakezula osasun arloko erabakiak esango dugu, eta batez ere
ondarei buruzko erabakiak. Hau da, zeinen nahi dezun zuia etzeanen gai esango dugu zure ondasunak administratzea, karo, podere hauek oso zuk nahi besteko zabalak edo zuk nahi dezunera bakarrik mugatu daitezke. Norbaitek nahi duen zure izenean kontratuak egitea, kontu korronteak irekitzea, erentziak onartzea, orduan biak elkarren artean osagarriak ere izan daitezke, edo bata edo bestea egin, eta bai, bata edo bestea egiteak ez du esan nahi derrigor erabili beharko ditezunik. Zeren ematen du, egiten balin badezu ja, bueno, egia da, igual, jendeak, zerbait gertatzen zaionean jotzen dula, ja ikusten dunen, igual arriskuren bat edo dagoela hauek egitera, ez? Eta berez, egia da igual ondo gaudenen ez degula gauza hauetan pentsatzen, ez? Bueno, zarantzari da, Baina, bueno, hauek egiteak eta eukitzeak ere ez dula esan nahi derrigor erabili beharko ditezunik, baizik, eukitzea hor, laguntza bat, noizbait behar badezu, aukera eukitzeko. Aipatu ditugu, desgaitasuna, gaixotasuna, hainbat kasu, baina zuk esaten zenuen bezala, orain guk egin dezakego hau, eta hasi gaitezke honen inguruan hausnartzen, eta eskaera egin, edo egin beharrekoak aurrera eraman, norabaitera joan behar dugu hau egiteko? Bai, poderearen kasuan adibidez notario aurrean egiten da, zu bakarrik juntzaitezke, hau da ez dezu ez lekuk horik, ez beste, edo ez jarriko dezun pertsonaren podere hori emango diozun pertsona hori ez dauka jun beharrik, baizik zu bakarrik nahikoa zea. Baina onartu beharko du pertsona horrek uneren batean, ez da? Karo, gero normalean zu pertsona bat jartzen baldin badezu zuk abixatu egiten diozu. Edo, bueno, igual momentu hontan ez nola ez dezun behar roa indik ez, baina edo geroago, bai noski gero beak nahi behar izan du, osea, nahi hori euki behar du. Ez badu nahi. Ez badu nahi, bueno, ikus beharko zen. Ze pasako zen, baina, bueno, orduan, pixkat, hori, notario aurren egiten da podere hori, eta gero, bizitestamentoa edo aurretiazko brendaten dokumentu egiteko 3 modu daude, bat izango zen pribatua, hau da, gogoratuko deu, bizitestamentoa dela zure osasunan gaineko erabakiak edo nahiak jasota gelditza ez. Hau izan daiteke pribatua, eta egin behar da 3 testigorekin, gero egin dezakezu osasun zentro batean, edo baita ere notario aurrean ere egin dezakezu. Egia da, 3 modutako edo zeinetan egin da ere, gero hori erregistro batera bidali behar dela, karo, azkenean osakidetzak edo, kasuntan osakidetzak, eukitzeko akzesoa, zuk jarri ditezun nahi horietara, eta betetzeko noski, horren berri uki behar du, orduan erregistroa bidaltzen ez balin badezu, da egin ez bazen bezala. Orduan, hoi detaile importantea da, zure espediente klinikoari edo lotuta gelditzeko. Eta zein da zure ustez, modurik egokiena zaipatu dituzu aukera ezberdinak? Nire ustez behin egiten hasita eta bizitestamentoa dagokion ez behintzat, onena osasun zentroan egita izango litzake, ze azkenen beraiek dira horri buruz gehien dakitenak, eta beraiek esplikatuko izute ondoen ze aukera dauden, noraino erabaki dezakezun, ze ondorio dauzkan, beraien aurren egiten bali badezu erregistro hortaz ari ez dezu arduratu behar, ze beraiek gestionatzen dizute. Egia da, azken urteetan txanda emateko lista edo esango dugu, askoari dela luzatzen, ze gerozta jende gehiok nahi du, egia da, gida honekin ere berriz gehiago hitz egiten dela hontaz, eta zerbait notizia bihurtzen danen, jendeak informatzeko joera hori badu, positiboa dela noski, baina guantxe bertan, lista espera bat dago hau egin alizateko. Pentsatzen dut, osasun zentroetan aipatu duzu, baina, hemen Euskal Herrian herri asko daude, osasun zentro asko, eta txikietan agian ez dago... Ez, galdetu beharko zenuke zure osasun zentroanean, hau normalen herri txikitan ez da gongo, jomarko zu hiribururen batera bertan gestionatu al izateko, baina, lehen kontsulta zure herriko zentroan egin zakezu, eta gero behek bideratuko dizukete beste lekuren batera. Lehen aipatu duzu, zuka hau egin, eta ala ere, iritziz aldatu dezakezula, edo ez duzula zertan gero, erabili, edo... Bai, hau da, testamentu zubilda gero zure ondarekin zegertatzen
gertatzen nahi dezun, testamentu baten jasotzen duzun bezala, eta testamentu hori nahi bestetan aldatu dezakezun bezala, podere hauek, edo aurretiazko dokumentu hauek, eozein momentutan aldatu izakezu, indarri gabe utzi izakezu, noski beti ere zure buruaren jabezean einean. Eta erabakitzeko eta adierazteko gaitasun hori dezun einean. Hau da, hori egiteak ez zaitu betirako lotuta uzten, eta hor jarri dezun pertsonak, gero momenturen batean, kontsiratzen bali badezu, baina ez dezula nahi, ekiz arrazoiengatik, kendu dezakezu, beste norbait jarri dezakezu, podere guztia baliogabetu dezakezu, eta orduan, egoeran arabera ere, aldatu dezakezu, edo bere horretan utzi, orduan, aukera hori beti hor dago. Eta hemen zaudenez, zure ikuspegi legaletik edo, zure begirada, abokatu begiradatik, zergatik da hain garrantzitsuago egitea? Askotan ikusten ditugulako guk, buelgoan ikusten dugulako ez egiteak ze kartzen duen. Lehen komentatu dugun bezala, beharrean ez balin mazea suertatzen, alde batetik albiste hona da noski, baino horrek ekartzen du behar hori ez ikustea, ez? Orduan, momenturen batean, esan nahi dut, zuk erabakitzeko gaitasuna, arrazoi askorengatik galdu dezakezu, bapatekoa izan daiteke, egun batetik besterakoa, eta azkenen zuk ja planifikatuta uzten baldin badezu aurretiaz, naizta zu ondo egon, eta igual, lehen esan dugun bezala, inoiz ez dezu erabili beharko, baino planifikatuta uzten baldin badezu, alde batetik, zu zaintzeaz gerora arduratuko dienei lana asko errazten diezu, bai denbora eta ekonomikoki ere, zen kostua ez da, ez aina handia esango deu, eta buru hauste asko, ze egoerak berez sortu dezaken azaratago, beste buru hauste batzuk sortzen dizkizut, askotan ez gaudenak noski familiarizatuta gai hauekin, ez? Orduan, zuk erabakitze horrek, alde batetik, lasaitasun hori ematen dizu, jabadakizula ze gertatuko dan, eta beste alde batetik, zuk ez badezu egiten, eta momenturen batean gertatzen baldin bada, zuk ezin dezula erabaki hori hartu, lehen garaibateko tutore figura hori edo gaur egun, beste termino batzutan erabiltzen danak, epaile batek erabaki beharko du. Eta, karo, epaile batek erabakitzeko, horrek esan nahi du epaitegira joan behar dezula, prozesua luzatu egiten dela, lehen esan bezala gaur egun eskubideak alik eta gutxien murrizteko joera dago, baina batzutan egoeran arabera gehiegire izan daiteke, orduan zure beharrai erantzuteko nahikoa ez izatea posible da. Eta orduan egoera asko komplikatzen da. Zen, beti izaten duguna, zuk epaitegi batean bakizu noiztan nola sartzen zean, baino ez noiztan nola aterako zean. Eta azkenen hirugarren batek erabakiak hartzen ditunean, zuk nolabait horren kontrolare galtzen dezu. Aldiz zuk egiten dezunean zu bakizu ze jarri dezun, nora arte, gaina bai notario aurrean edo osasun etxean egiten bali badezu asesoratuko zaituzte ze puntu dian garrantzitsuak, zeintzuk ez, eta orduan dena lotuta uztea erresagoa da, ze azkenean pentsatu behar da, zu epaitegira guten zenean, epaiak ez du zuen kasuistika ezagutzen, ez daki zeintzuk zeaten, hartzen du espedientea eta ez da hasten pentsatzen ez da ingura barrak zeintzuk dian, ondorioak, egoerak, ze askotan noski horra iritsi bali mazea egoera oso zaiak dian seinale da, eta ez daukate, hoi beste debate izan daiteke ez, baina ez daukate denborarik, ez da beraien lana, ez dute aratago ez dia gehiegi sartzen, eta horrek askotan papel gainean ondo dagon lege bat kontrako efektu ere bihurtu dezake, zuk behar ditezun beharroiek ez asetzera arte. Orduan, hau dena ekiteko, nik gomendatuko nuke egitea. Epaitegia ipatu duzu, horrelako kasuetan, eta ez dagoenean aurretiazko borondaterik eginda, bai ala bai epaitegian bukatuko duzu? Bai. Zeren, azkenen zuk ez belen maukezu erabakitzeko gaitasunik, inork ezin duzure izenen ez bankura jun, ez tramiteik egin, o diru laguntzak eskatu, esan nahi, edozein motatako gestioak ezin ditezu egin. Eta orduan, horrea iritsi baino lehen bai da gomendagarria, lehen esan deten arrazoiengatik, eta azkenen erabakia zuzteko hirugarren bati.
Eta zuek bulegoan, epaitegira joan beharrik izan duzu horrelako gaiengatik? Bai, jun behar izan dugu, azken aldin egia da kontsultak desente esan dugunagatik ez, azkenen berriak ateatzen dienean jendea mugitu egiten da eta hori ondo dago, kontsultak alde batetik eta beste alde batetik, izan gaixotasun batengatik edo bestelako egoera batengatik erabakitzeko gaitasun hori galdudun pertsonen senitartekoak izaten dira normalean zaintzaile edo ezartzen dituztenak, eta familiartekoak etorri zaizkigu, eta gertatu izan zaigu, edo ikusi izan dugu, epaitegian, gaur egun ez dute lain errex jartzen garaibateko tutore figura hori, eta noski eskubideak, noski errespetatu behar aldik eta gutxien murriztu hartzaizkio pertsona bati, baino berataz arduratzen ari dienei ere gauzak erraztu hartzaizkie. Orduan, nola 2021 batetik lege hori beste modu batera edo beste joera bate hartu dun, egoera zailtzen erari da, eta klaro, bakarrik ez pertsona horren gainera bakitzeko, ze naizta zu beste pertsona baten egitezko, zaintzaile edo egiten zaituzten, edo kuradore, edo danadalako figura, ez da erabatekoa edo zabala, esan nahi, ezin dezu nahi ezun guztia egin, noski normala dan bezala, ez, mugak euki behar ditu, badidez, urtero beraien kontuak aurkeztu dituzte, dirua zertan gastatu dutenez, kontrol hori eramatea ondo dago, ze hau dator, garai baten, kontrol hori edo, jendea gaizki erabilizulako, ez? Baina, klaro, aldi berean, pertsona horren gain, pertsona horrek, ezakite egoitza batean dagolako, eta dirua balin badu, eta dauka garaje bat, garaje hori saltzeko ere epaiari baimena eskatu behar diozu askotan. Eta, klaro, orduan, tramite hola potoloren bat egin behar dezunero, epaitegira jun behar balin badezu, ez dizute gehiegi laguntzen, nahi ustez behintzat beharko lizuketen bezala, ze gauza batzuk abokatu gabe egin ditzazkezu adibidez, baino epaitegian lehenengo erantzuna da ez, hau hemendik ez, hau aurkeztu abokatu batekin, eta gero igual ez da hola. Orduan, ezakit ez dizut kritika egin nahi tolosako epaitegiari, baino gauza batzukin bez gaude oso ados, eta beraiek baita ere pentsatu beharko lukete kaleko jende normala, arrunta, normalan bezala, ez dakila gauza hauetaz, eta batzuk naizta jakin abokatu izan gabere, eta ondo egin, ala ere, ezezkoa jasotze dituzte, orduan, pixkat ez dakit, takto geixego edo, eskertuko litzake. Aitzakia eman digu gai honetaz hitz egiteko, Eusko Jaurlaritzak argitaratutako gidak. Gida hori eskuragarri dago, denontzat publikoa da? Eskuragarri dago, publikoa da, doakoa da, Aubixa Fundazioaren, ezuk esan bezala Aubixa Fundazioa eta Eusko Jaurlaritzak elkarlanean egindako gida bat da, eta interneten dago zintzilik, eta edo zeinek kontsulta egin dezake. Hauxe gure entzulei kontatu nahi geniena, bixi, 30 segundu maite, azken kontu bat aipatu nahi baduzu. Betikoa pixkat, jendea animatzera, informatzera, informazioa beti ondo datorrelako, eta galdetzera, bai dokumentu bat azein beste egiteak ez dula esan nahi derrigor erabili beharko ezunik, eta orduan beldur hori pixkat baita ere jendeak entzeko, eta gehiago dela, zure etorkizuna, zun nahi bezala planifikatzeko aukera moduan ikustea, eta ez zerbait negatiboa bezala. Eskerrik asko Maite Tolosa, eskerrik asko Ema abokatuak, gehiago ikasi dugu, gaur, beste behin. Esango nuke gehiago ikasi dugula, eta ikasten jarraituko dugu. Eskerrik asko Maite, entzuleok guk aurrera egingo dugu, goizeko 11 dira, eta Bilboko estudiotara goaz azken ordukoaren bila, bertan, Zaloa Badiola lankidea dugu, eta Zaloa Badiola egunon? Egunon, deizuela guztioi, benaz. Azken orduko batekin gatoz, Hego Afrikako Osasun Ministerioak baieztatu duelako Cabo Verden inguratutako MV Ondios gurutze ontzian jantabirus agerraldia handeetako aldaerak eragin duela, arriskutsuena da gizakian artean transmititu daitekelako. Orain arte, Osasunaren mundu erakundeak baieztatu 7 pertsonari eragin diela birus horren agerraldiak arratoietatik gizakietara transmititu ohi da 3 hildako daude, eta pertsona bat egoera kritikoan dago Hego Afrikan bertan. Espainiako gobernuak iragarri zuen Kanarietan hartuko zuela ontzia, Osasunaren mundu erakundeak hala eskatuta, nazioarteko zuzenbidea eta espiritu
humanitarioa betetzeko, baina hala ere Kanarietako presidenteak Fernando Clavijok Pedro Sánchez gobernuko presidentearekin premiazko bilera bat egitea eskatu du erabakia berriz azter dezala eskatzeko segurtasun baldintzak bermatuta ez daudelako. Eta Kanarietatik Gasteizera goaz, Ajuria enean ari direlako Carlos Garaikoetxea lehendakariaren hil kapera egiten ordezkaritza politiko zabala espero zen eta hala ari da izaten ere, sartzen lehenengoak sailburuak izan dira, lehendakariari azken agur instituzional hau emateko ez dira egon ordea Ibone Bengoetxea eta Maria Ubarretxena esaterako, saiestu ezin zituzten, bestelako behar batzuk zituztelako legebiltzarreko maikideak ere igaro dira, Jon Insausti Donostiako alkateara bertan egon zen, Joserra Bengoetxea EHUko errektoria ere bertan egon da, frankismosteko lehendakari Garaikoetxea honi agurra ematen, Eusko Alkartasunako kide mordeuzka ere pasatu dira, Maiorga Ramirez egon da bertan, Peio Urizar baita ere, aipatzea, aginte makila eta Garaikoetxeak azken urteetan jaso zituen dominak daudela jarrita hilkutxaren aurrean, bertan familia ere bertan dago, alarguna, seme alabak ere bertan daude guzti merezitako omenaldi hori egiten aipatzea ere, Inigo Urkullu eta Juan Jose Ibarretxe lehendakariak ere bertan izan dira, denei agurtzen, beraiek ere bertan egin dituzelako zenbait urte, Gorka Kenner eta Andoni Ortuzar ere igaro dira azken agurra hau ematera, zutik hilkutxaren ondoan errespetua erakutsiz gehienak Arnaldo Otegi, Peio Txandiano, Joseba Siron, Nagore Alkorta, EH Bilduren ordezkariak ere izan dute aukera agurra hau emateko, sortuko kideak ere bertan izan dira, Rafa Diaz eta Xabi Iraola esaterako, Sumarreko ordezkariak ere, azkena bertatik pasatzen duela minutu gutxi izan da, Pedro Miguel Etxenike Garaikoetxearen gobernu horretan hezkuntza sailburua izandakoa, aipagarria bizirik dagoen, sailburuetatik bizirik dagoen hiruetako bakarra dela eta momentu honetan ikusi dezakegu, Patxi López ere heldu dela, momentu honetan Ajurioeneako erdigune horretan dago, Garaikoetxearen alargunari besarkada estua emoten, gelditzen zen lehendakari bakarra izanek, igaro da dagoeneko, aipatzea ere, herritarrek aukera izango dutela ere, Carlos Garaikoetxeari azken agur hori emateko, hilkaperatik pasatzeko ere, ateak zabalik izango direlako herritarrentzako, eta arratsaldean izango da elizkizuna, Nafarroara mugituko dutelako bera hilkutxak arratsaldeko 7:00 izango da, Iruñeko San Francisco elizan, eta horrere, ordezkaritza politiko zabala espero da, jarraituko dugu honen inguruan informatzen. Eskerrik asko zaloa badiola, guke aurrera egingo dugu, eta 9:00 informazioaren ariari helduko diogu berriro hemen naiz irratian Gartxo Tunsain Letonaren doinuetatik haratago tartearekin utziko zaituztegu, Sara Zozaiarekin, soinu frogetan, murgildu eta arekin elkarrezketa giroan prestatzen garen bitartean. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara, badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak tarte batez goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa izugarritan entzutuan kantu bat izango da, baina 10.000 aldiz entzuko nuen kantu hau akaso, baina ez dakiz zergatik aste honetan aspaldiko partez berriz entzunaldi bat eman diot pare bat aldiz album osoari, eta nola ez abesti hau ekarri nahi izan dizuet, bertan aurkitzen den kanturik gustokoena delako. Nire talde kutxun Tame Impalazari naiz, eta lehen diskora eraman nahi zaituztet, garai psikodeliko eta berezi haietara. Alter ego da aukeratu dudan kantua, eta benetan beraien edo bere lehen diskoa izan zen, izan ere Kevin Parkerren proiektua da, naiz eta talde batekin oholtzaratzen den duela 15 urte ja,
Eta garai horretan, sona handia izan zuela esango nuke, Inner Speakerlen kantu bilduma honek, eta entzungo duzu bezala, alako rock psikodeliko progresiboa egiten zuten, gerora eztanda izugarria izan duen talde bat izan da, mundu mailan izugarri ezagunak dira gaur egun, baina zorionekoak gu, lagun kuadria txiki bat, 2010 urtean, oraindik ere, hain erraldoiak ez ziren garai haietan ikusteko aukera izan genuen, beraien kontzertua, lehen disko hau aurkezten, eta benetan oroitzapen izugarria daukat. Gero erare ikusi ditut zenbaitetan, eta izugarri maite dudan talde bada, badakizue, baina gaurkoan kantu berezi bat, Alter Ego. Eta azpimarratu nahiko nuke, hitzak oso bereziak direla, eta hor nonbait, lekzio handi bat ere tartekatzen duela Kevin Parker maisuak, dioenean norbera epaitzen duen bakarra, benetan norbera dela. Beraz, ea entzuten duzuen esaldi hori. Alter Ego dau, Tame Impalaren kantu puska. Depending on your work and well, the only one who's really judging you is yourself. Nobody else. Nobody else.
to me. And I don't know what to do. Oh, Syrica. Hortxe entzun dugu Tame Impalaren Alter Ego kantu itzela. Benetan gomendagarria euren diskografia osoa, eta gainera, usten badiazue beste gomendio bat ematen, ordenean entzungo nuken diskografia bat izango litzake, taldearen garapena nolakoa izan den ikusteko. Aste honetako bigarren gomendioa gutixi bat, Napoka Iria Ander eta Mirenek garai batean sortu zuten proiektu berezi, mankor, sensible eta izugarria. Irauntzuten, urte batzutan aritu ziren, bikote musikal eder bezala, ezagutzen ez dituenarentzat, nik kantu bat ekarri dizuet, baina benetan formato berezia zuten, bi gitarra eta Mirenen ahots berezia tartekatuz, oso ez dakit, bazirudien proiektu akustiko moduko bazela, baina benetan indarra zuen proiektua zen. Akustikoa diot, ez zutelako printzipioz bateriarik erabiltzen, gogoan dut gero Napoka band ere egin zutela, garai batean, eta horixe da nirezako talde honetan azpimarragarriena. Benetan ze intensidade lortzeko gai ziren euren bi sensibilidadeak partekatuz. Oso talde berezia da nire bizitzan, tamalez beraien bidea eten zuten, eta bakoitzak bere aldetik jardun du beste 1000 asuntotan sartuta, baina askok oroitzapen izugarria dugu Napoka Iria taldearena. Eta gaurkoan, euren Etxe Orratz kantua ekarri nahi izan dizuet. Hementxe duzue. Etxe orratz zorrotza duzu begirada, soa, zoroa, txiki sentiarazi nahi nauzu, txikiarazi nahi nauzu. Etxe orratz betik ikusten zaitugunok, eten gabe ondoratzen gara, zure oinetan, zure oinetan, zure oinetan. Gardenetan ikusten dugu gure burua, gero eta lausoago, zugandik urrutiago.
Hortxe entzun dugu Napokairiaren Etxe Horratz kantu puska. Aurrera goaz eta hirugarren gomendio gisa oso gauza berezi bat ekarri nahi izan dizuet. Gogoan dut tarte honetan Murziako Maestro Espada taldea beinola gomendatu nizuela, izan ere lehen urtan entzun nuen disko berezienetariko bat izan zen euren lehen diskori. Banekien bi anai zirela, eta nik hoietako bat ezagutzen nuen Victor hain zuzen ere, Hernandez anaiak dira beraiek, baina nik Victor ezagutzen nuen, izan ere Maestro Espada bere anaiarekin sortutako proiektu hori baina lehenago bera bakarlari gixan ere aritua zelako. Nire lagun Jon Hornak gomendatu zidan, gogoan dut, duela urte batzuk, esan bezala Victorren proiektu hau, Rei Lobo izena zuen proiektu horrek, bere bakarlari gisa astapenak izango zirela pentsatu nahi dut, eta oso grabazio bereziak ditu Bandcamp eta YouTubeen eskegita, tarte bat balin baduzu emaiozu aukera bat Rei Lobori, gerora Maestro Espadan sentitu dezakegun sentsibilidade hori nabari da ere kantu hauetan, baina esango nuke askozaz ere biluziago. Eta ez dakit bere alakoago bezala. Izugarri gustatzen zait Victorren ahotsa, eta baita bere kantuak egiteko modua, eta sensibilidadea, eta sonoridadea gehien bat beraz, gauza berezia delako, eta nik uste bestela aurkitzen zaia ere, gaurkoan alako ezkutuko gema txiki bezala ekarri nahi izan dizuet. Hauxe da, beraz, Victor Hernandezen Rei Lobo proiektuak duen Media Legua kantua. Hementxe. Más, dime algo más que no pueda olvidar. Ya no sé si sabré esconderme de mi voz y encontrar las palabras. Dime algo más que no pueda recordar. Entre los hilos de mi efímera memoria no se vaya a escapar. Dime algo más. Solo quiero oírte hablar. Puede ser que tu voz rompa el aire entre los dos. Quiero odiarte, suplicarte, engañarte y retorcerme de dolor. Si tu boca muere, que solo nombrarte, pronunciarte se convierte por azar en sonido de tu dolor. Más, fuiste algo más. No lo pude evitar. Podría pensar que tal vez me dejé llevar y nunca será verdad. Soy algo más. Dime qué será. Un adiós, un quizás, una verdad medias, tan solo una sílaba. Quiero odiarte, suplicarte, engañarte y retorcerme de dolor. Si tu boca muere, que solo nombrarte, pronunciarte se convierte por azar en sonido de dolor.
Hortxe entzun dugu Rei Loboren Media Legua kantua. Aste honetako azken gomendio gisa folkaren inguruan jarraituko dugu eta nire lagun handi eta musikari bikain den Xabier Badiolaren disko berritik beste kantu bat ekarri nahi izan dizuet. Jada ez dut oroitzen tarte honetara Xabier Badiolaren azken diskoko, bigarren diskoko kanturik ekarri ote dizuedan, ala akaso lehen diskoko baten bat, baina ez du jola. Izan ere, Xabier Badiolaren Leio ondoan xori bat bigarren disko hau lehena bezain berezia da, eta esan bezala folkaren inguruan, gitarrarekin duen erreztasun eta kantatzeko duen modu berezi eta ederrorrekin, Xabier Badiolak beste kantu sorta bat ondu digu, eta esan bezala, 2026 urte honetan kaleratu du bere bigarren diskoa Leio ondoan xori bat izena duena. Kantu guztiak maite ditut, betiko moduan, baina bat benetan edo bereziki berezia egin zait. Kantu honen izena Tanta bat itsasoan da, eta diskoan aurkituko duzuen horren lagin bikaina iruditzen zait. Beraz, ezagutzen ez duenarentzat, jakin Xabier Badiola, hemen inguruan dugun artista eta musikari gazte eta izugarria dela, derrepentean joan bere lehen diskoa entzutera, eta ostean kaleratu berri duen bigarren hau, nola ez. Hauxe duzue, aste honetako laugarren eta azken gomendioa beraz, Xabier Badiolaren Tanta bat itsasoan kantu puska. Entzule, urrengo astean entzungo dugu guk elkar, bitartean zaindu eta ondo segi. Zu ez murtu gauzara, zure bidorrari uste. Ezagutu dituzu, noraren kimoak biltzen. Sustraiak, irmorretuta lurrean. Idatzitako katua zurean. Terrasen zure, ez bezarra botatzen. Malkoa begietan, loturak ezinetan. Urdin honen gatza, kartatuko du zauria. Korrontearen dantzan, izaki garren berri bat. Tanta bat, itxaso infinitu. Tanta bat, itxaso infinitu. Izan nahi nuke daroan uren pare. Izan litekenaren zama ezagutu gabe. Korronte alakorren mendean. Korronte alakorren mendean.
Keep calm and bigarren kafea. Heldu naiz, zu ondo ikusteko jaio naiz itzuli zinelako. Hotz egiten du, ta enago aingoran. Baina iritsiko da astelena, ahaztuko dugu, maitasun denak direla ahaztezinak. Ahaztuko dudana, gorpuak ondo gordetzen du, ahoak ere, isilik nago. Baina bai, nahi dudana da lurrau zanpatu, elurra zanpatu. Nire gaua, nire zer? Horixe deskubrituko dugu gaur Sara Zozaiarekin. Atia lanaz hitz egitera dator bigarren kafeko laborategira. Egon adi entzule, izan ere, poemak tiroak dira eta iragana desegin egiten da. Sara Zozaia, egunon, eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon. Sei hilabete pasatxoko bidea egin du lan honek, atiak, iragana bada, gero aztertuko dugun akaso ardatzetako bat edo gaietako bat lan honetan, baina iragan horretara jo nahi nuke eta galdetu zer duen Sara Zozaiak disko hau osatu zuen ingurumari hartatik, giro hartatik, bizipen haietatik non zinen bibentzialki edo atia sortu zenean, Sara. Isiltasun momentu batean, nengoen, usteet musikan bide nahiko luzea, esango nuke egina somatzen nuela, eta isiltasunera buelta bat behar nuela sentitu nuen momentu batean. Momentu hartan ez nekin oso ongi nora joan, zer egin, eta konturatu naiz utxuneak ekartzen duela gero, ekartzen duena eta normalean uzten badiogu utxunari egoten datorrenak balio bat baduela. Atmosferikoa da diskoa, klimatikoa, geruzak kendu dizkiozula kontatu izan duzu, mantrikoa ere izan liteke, adjetibo asko datozkigu burura, ez dakit adjetibo asko jarriote dizkioten, gehiegi jarri dizkiogun, edo zuk zeuk ere nolabait adjetiboiekin bat egin duzun bide honetan, nolabait, diskoaren elkarbanatze prozesu kritiko horretan. Uste eta agian orain ja etiketa gutxiago jartzen dizkigula gauzei, orokorrean, eta musikan ere horrela sentitzen dut, gainera galderak beste puntu batetik etortzen dira kazetarien aldetik baita ere, ari da aldatzen zerbait, somatzen dut hori, agian orain musika irekiago bat, modu irekiago batean egiten dela orokorrean, ez? Orduan etiketa batek agian zentzu gutxiago dauka, orain bertan. Baina ados nago esan dituzun horiekin eta mantra guztiz, oso ados esan dezunarekin. Mantra hori, akaso utxune horrekin ere badator bat ez aipatzen zuen utxune horrekin, ez dakit diskoak aire asko duelako, ez dakit hasieratik izan duen, nuke nahi gehiagi sartu produkzioan oraindik, baina aipatu dut ez geruza batzuk kendu, pixkat biluztu, hasierako aire hori mantentzen du behintzat diskoak sorkuntza prozesuaren haizea badagor, aire hori badagor oraindik. Bai, uste etor pasazitzaidan denituela bai edo bai sartu elementuak alde batetik gustatzen zitzaizkidanak eta bestetik ulertzen dituenak, eta ulertu esan nahi dut nik jo edo nik sortu nitzakenak, ez? Gero Keleporen laguntzarekin sortu ditut soinuak, baina soinu horietara iritsi gera batera eta bai ulertzen ditu dela egin ditugun soinu horiek, eta
prozesu horretan konturatu nintzen erritmoak ez zuela oraindik toki bat, nire unibertso musikalean. Ez dudalako topatu erritmo bat ulertzen dudana edo gustatzen zaidana. Orduan, hori izango da hurrengo fasea, baina bai fase hontan, agian horregatik bukaeran sortu da horrelako atmosfera oniriko bat, erritmori gabea. Erritmo oraindik ez dudalako topatu. Baina horrek bere grazia izan dezake agian. Badu. Arnasa zen pixka bat erritmo musikala? Bai, egia esan izan liteke. Ez dut pentsatu gehiagi, baina gero kontuan izan behar dugu baita nahiko epe improvisatua izan dela, parte batean, lehenengo eta azken kantuek ez dute klaketarik, eta orduan grabatzeko momentuan, ahotsak grabatzeko momentuan arnasak garrantzia handia izan du, ze horrek ematen zion bukaera bat edo hasiera bat zati batzuei ez, eta agian bai ahotsak horrera mandu pixka bat erritmoa. Enuen arnasaren hau buruan, baina etorri zait pixka bat burura behin terapia egiten ari nintzen, eta bi egun jarraieko esperientzia bazen, baina tartean kontzertu bat banuen, pop kontzertu bat, folk indie, tagit zertzen ziur, baina akordeia jo behar nuen, eta terapiako lehen saioa hartan kontatzen nuen, banolako ansiedade bat, banolako orapilo bat, amona, hilik, aitona bizirik eta hor nun baita, eta oinatitik bueltan kotxean sentitu nuen akordeia jotzi horrek egin zidala asko askatu. Eta beti lotu izan dut, eta kontakizun hau dator, Sarazo Zaia musikari bada edo zerren aurretik akordeonista izan delako, ea arnas horrek ere baute duen zure lehen musika pausoiekin lotura. Akordearen auspoa kudeatzeak ez ote duen arnasketa kudeatzetik zerbait edo. Ze interesgarria. Zen naiz igual puntu edo ideia ontara iritsi inoiz edo ez pentsatu, baina oraintxe ari zeinen hori kontatzen eta etortzen zitzaidan auspoaren soinua eta gehien bat igual denbora desente jota gero ja izten zenuenean akordeoia bukaera bat edo kontrako ez hasiera bat eta kriston soinuak igual denbora batean jogabe egon ondoren akordeoiak egiten dituen soinu horiek eta eraman hau ezakit etxera. Eta izan dezake konturatzen naiz akordeoiak nigan baduela uste nuen, baina influentzia gehiago, hori bai. Uste dut bide hontatik jarraitzeko letrei erreparatzea ere garrantzitsua dela, eta lehengo juri esan diotu zenola gaur sarraskia aurreratu egingo genuela, beraz Kandidori bere aitortza egingo diogu, bere txokotxa egingo diogu letren analisian murgildo horretik. Sarraskia. Iragana desegiten da, aipatu dugu sarreran, iragana aipatu dugu Inigok, eta esaldi hori errepikatu egiten da diskoan, eta burura etorri zait, nara diskoko beste esaldi bat dela usainen memorionak beldurtzen naute. Eta orduan horri bueltaka ez, memoriak eta iragana, galdetu nahi nizuke, ze harreman duzun iraganarekin eta ze leku duen nostalgiak zure bizitzan? Egia da, etortzen zidala askotan iragana bapatean eta memoriak harrapatzen hautela pixka bat ez ustekoan. Eta ematen dizkiate kriston sustoak egia esan, memoria batzuek. Eta sentitzen dut beste bizitza bat ten parte zirela momentu horiek orduan. Ez dakiten disoziatzea, baina bai askotan begiratzen ditut oso kanpotik memoriak. Eta era berean pasatzen dut denbora deixente uste dut, memoria horietan murgildu nahi horretan, ez? Aita oso nostalgikoa daukat eta uste dut musika oso nostalgikoa entzun izan dudala txikitatik, horrek egin ditu aitan ere nostalgia sentitzeko uste dut badukadala ezakit deixente sentitzen dut eta baina hori naiz agian hortatik pixka eskapatzen baita ze izan daiteke arriskutsua hortan murgiltzea gehiegi eta ezakit orain zeintzen galdera, baina harremana iraganarekin desegiten da normalean, baina bueltatzen danean kriston golpeak ematen dizkigu batzutan, niri pasatzen zait hori.
Arriskutsua, esan duzu, nostalgian murgiltzea, arriskutsua bizitzarako edo arriskutsua sorkuntzarako? Sorkuntzan gertatzen den zerbait da, agian egiten degula beti berdina, ez? Eta nostalgianek erabili izan eta asko sortzeko, eta orduan orain badaukat agian beldurra errepikatzeko egiten dudan hori, eta nostalgia agian utzi beharko nuke pixka bat. Baina esango dizut baita ere nostalgiak egiten didala oso on sortzeko garaian. Orduan, hor daukat bidelagun eta uste dut jarraituko duela. Ze ona. Nostalgia bidelagun eta Castillo Suarez ere bidelagun kasu honetan badakigu berak idatzitako Alaska irakurtzen ari zinela, bururatu zitzaizula kolaboratzea berarekin edo eskatzea behintzat kolaborazioa. Alaska irakurria zuenarentzat, ene bat errepidean zegoen leku bati egiten dio erreferentzia eta Castilloara joaten zen txikitan aitarekin, ezta? Agertzen da baita ere Bernardo Gatxagaren soinu joaleren semea eleberrian eta esan bezala, idazleak ezagutzen zuen txikitan aitarekin joaten zelako. Hori izan da zuk idazlearekin sentitu duzun aria, aitaren kontzeptu hori? Egia esan ez da izan hori lotura izan da gehiago irakurtzen hon bitartean sentitzen nuela bere sentitzeko forma eta nire oso antzeko zirela. Zer erabiltzen zituen edo aukeratzen zituen hitzak ulertzen dituen oso ongi. Edo esaten zuena sentitzen nuen oso argi eta konektatu nuen forma horretan sentitzeko eta emozioen emozioiek nola bizitzen zituen egin zitzaidan oso ezaguna eta horregatik egiten idatzen nion eta somatu nuen konexioren bat egongo zela. Ze irakurtzeak berak egin zidan ezagutzea Castillo, oso kurioso izan zen. Ze polilla. Jarraituko dut aitaren kontuarekin elurra izeneko abestian, aitak 82. urtean Pakistanera egindako espedizio bat kontatzen duzulako. Gogoan duzu lehenengo aldiz espedizio horren berri izan zenuen garaia edo beti jakin duzu, beti kontatu delako etxean? Bai, beti horre gonden laino bat bezala izan da espedizioaren kontua. Gero baitare beti laino bat agian ez da gehiago hitz egin horren inguruan ez dare, edo bai komentatu izan da, baina kurioso da nola espedizio horren diapositibak zeuden kaja batean ezkutuan iaia ez. Orduan, horre ondaen zehoz izan da, baina orain arte agian ez dugu berriro begiratu. Eta kanta honek eman digu hortarako aukera. Eta zer topatu duzu diapositiba horietan? Hori bai izan dela iraganaren buelta oso potentea. Espedizio horretan adibidez pertsona bat hil egin zen. Eta hori jakin daia ikusten dezu dena, bai bidaiaren hasiera, bai dago natura hain ikaragarria, dena ikusten dezu puntu hortatik. Esango nuke, orduan, nahiko politak baino ikaragarria etortzen zaitez, hitza. Interesgarria. Letren azkeneko galdera egingo dut, nire gaua, nire gaua? Nolakoak dira, Sarazozaiaren gauak? Kanta horretan, bai nire gaua eta nire pixka bat zer da bakoitzarentzat gaua. Eta hor egiten dion galderan ere buruari baita ere, ze atxa diskoa sortzen ari nintzen momentuan, gaua pasatzen ari nintzen. Eta niretzat konkretuki bada agian isilunea, bada agian ondoratze bat, baina gaua baita izan daiteke zerbait oso ederra, gaua izan daiteke zerbait oso lasaia. Orduan, zer da bakoitzarentzat gaua, baita ere berdina ez, agian nondi begiratzen ditugun gauzak biakatzen dute begiratzen dugun hori iluna edo argian. Orduan, biak batera daude denbora guztian. Zoragarri.
elurra kantu entzuten ari gara, eta kaso honek bai emango digu aitzakia ekoizpenaren inguruan aritzeko, ez? Aipatu duzuzuk ere Sara, Kelepo, badago mundu sonoro bat, batzutan kontra jartzen dituena nolabait oso oinarri organikoak eta era berean sonido oso elektronikoak. Ez dakit prozesuaren zen momentutan ematen den talka hau, hasieratik baote zegoen zure buruan, mapa sonoro bat edo sortzen joan zarete, eta ez dakit zenbat zegoen mapa sonoro ontatik zure sorkuntza prozesu horretan, gau horietan, eta zenbat eman den ondoren. Egia da, bateratu ditugu bi mundu, niretzat oso garrantzitsua zen permititzea nire soinu igual txarragoak esan dezakegu, edo organikoagoak eta imperfektuak egota presente, ze nik sortzen dudan asko bada horrela, ez? Ez da, adibidez, Kelepok duen gauza da bere soinu bakoitza dela oso ona, dauka kalidade oso handia, eta orduan hori badago eta horrek ematen dio niretzat balioa kantu bakoitzari soinu aldetik, baina bestetik aurkitu ditzakegu baita ere nik nire gelan grabatutako esten batzuk, gitarra superdeitatuak logikean, edo badaude horrelako beste audio zarrak baita ere. Gustatzen zait pixka bat mantentzia bi mundu horiek, eta horrek ematen dio niretzako osotasun bat lanari. Zer etorri den lehenago edo gerora, hau da pixkat puzle bat bezala. Horrelako prozesua izan da, ez geneukan argi nola edo ze kapa izango zituen lanak, baina egia da oso argi izan dudala zerbait zer ez. Eta adibidez Alejo etortzen bazitzaidan bi aukerekin edo banekin zerbait zer ez. Eta horrela gutxinaka puzlea osatzen joan gera, momentu puntual bat arte ez, baita hor zaila izaten da gelditzea. Eta noiz gehiago sartu, orduan, bueno. Nola sortzen da horrelako disko bat, alegia? Geruzabe guztiak behar izan dituzu, nolabait letra, melodia, dantza horiek josteko, oso oinarrizko soinuekin egin dituzu, xerizara inoiz pianoan hau egitera, gero entzungo dugu zera blue abestia gure pianoan, piano eta hotxean, badago, espazio bat kantu horietan organikotasun eta piano eta hotxerako, baina ez dakit sorkuntzan nola izan den nau. Lehenengo kantua sortu zen improvisazio batetik, Alejo zegoen sinte batekin bestean, zegoen grabatzeko boto jamana zegoen, ez genekien eta momentu batean behiratu genuen, eta hau zer da, lehenengo kantu horrela sortu zen. Elurra, adibidez, 2008an hasi nuen mobileko audio batetik, hor lehenengo estrofa atera zitzaiden eta horren ondoren pentsa zenbat urte pasa diren eta zenbat, pasa ditu elurra kantuak pasa du pixkat den espedizioa bezala. Blue kantua sortu zen Castilloren elkarlan horretatik eta azken gaua kantua zuzeneko batetik sortu zen. Orduan oso toki ezberdinetatik datoz, baina bai konturatzen naiz eskusa bat behar dudala. Igual, kantuak sortzeko. Lehenengo kantua ezan existituko, epe hau egiten egongo ez banintz momentu horretan ezakit nola esan. Bakoitza dator pixkat, momentu oso ezberdin batetik. Sorkuntza hau konkretuki, orokorrean zure sorkuntza bada, nolabait momentu baten prestakuntza, ze aipatzen dugu, ez, nik lehen galdetzen dizun nuntzinen, duela 6 hilabete edo aurretik hau osatzen ari zinenean, gau aipatu dugu, topaketa hoiek, ez, Castillo Suarezen hitz hoiek, eta hori guztiak gertatzen da, irudikatzen dut behintzat ez oso modu uniforme eta konkretu batean, akaso bai egoera batean, ez? Eta ez dakit egoera hori ematen den eta horrek ematen zaituen sorkuntzara edo pixka bat alderantzizko bidea ere baduen, ez? Kontzeptu bat buruan, disko hau, lan hau, epe hau egin nahi dut eta norbera prestatzen doan horretan hasten diren gauzak ere gertatzen, erortzen puzlearen kutxa horretan edo. Oso galdera ona da eta usteetaren izela oraindik erantzunaren zain. Beti da misterio txiki bat, baina bai uste bi gauza batera
egiten dutela bat, justo ez. Epearen ideia ez banun izango, hasiera baten adibidez elurra pentsatzen nuen izango zela epea eta bi kantu eta jazta. Orduan, ideia hori gabe ezan atxa existituko. Era berean, baita ere, konturatzen naiz daukadan ideia beste ideia batean bilakatzen dela normalean. Orduan, oso irekia egoten naiz, eta bani joa ikusten bidean, ze pertsona edo ze kasualidade sortzen diren, eta uzten diot pixka bat horri, izaten. Ze bestela, seguraski gauzak igual, bueno, hau da adibide oso argia. Bueno, haizu, uste dut, kantu hori entzuteko unea ere iritsi zaigula, uste dut alako, nolabait, hausnarketa honek guztiak ere hartzen duela lur bertsio honetan, baina bai galdetu behar nizunea, inoiz kantu hau lehenago horrela izan zen, alegia, diskoan Blue entzuten duenak entzungo du oso bestelako zerbait, baina Blue grabatu aurretik, zure buruan inoiz gaur entzungo dugun bertsioentatik gertu izan ote zen, edo oso bestela iritsi zen estudiora eta egin duzun lan bat gaur pianora aterrizatzeko edo. Esango dizut, hau baita ere izan dudala laguntza bidean dola gutxa honez Bratislavan, eta bertan esan zidaten akustiko bat egin nahi nuen mikrofon hori gabe, eta ezer gabe, pianoa, hautsa akustikoa. Duela urteak ez ditula hola egiten zehozeain gordinez, eta esan nuen baietz, eta jazta, pentsatu gabe oso ongi zein bar nuen. Eta horrek eman zidan aukera prestatzeko kantu hauek formatu honetan. Eta ikusi dut nola baduen kantu bakoitzak aukera bat baita ere, organikoan, ez? Formatu organikoan. Orduan oso polita izan da baita ere beldurgarria, baina gaur nator pixkat ja ideia horrekin nahiko argi izan dudalako aurreko esperientzia hori. Nik Sarari galdetu nionean nola egingo genuen hau oso garbi esan zidan. Ez zuen pianoarekin eta hotsarekin. Oso ondo, pianoa kokatu dugu hor, gure laborategiaren erdian, eta uste dut Sara, bertara joateko momentua iritsi dela. Zoaz. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Sara Zozaia eta Blue piano eta ahotsean. Nahi duzunean, Sara. Iritsiko da astelena, aztuko dugu maitasun denak direla, aztezinak, aztuko dudana. Korpuak ondo gordetzen du, hauek ere isilik nago, beti egon da hor. Toeren kantua, toeren kantua.
Ze polita. Honi zintzaio txalo egingo juri. Txalo bai, bai, baina daiteke. zarate egin gabezta. Zeizu dezibeliak gehiegi goko direla. Bai. Ados nago. Amaiera, zatoz, Sara, bai, zatoz. Amaiera Gehiago da, luze horretan, linterna, atera eta goikorra astintzeko. ez dakit hori den plana ere, baina egia da, arnaz hartziak ere beldur ematen zuela hor azken akorde sustein horretan, noiz amaituko zen nik eskuak teklatutik altxa dituzun arte, ez du sentitu abestia bukatuta zegoenik, naiz eta hor harmoniko gutxi batzuk geratzen ziren, baina baziren pixka bat abestiaren parte, ez, Sara? Bai, nik ere duda izan dut ez pentsa, Eta eskantzen zidan hor gelditzea denbora gehiago, baina, bueno, uste dut hor moztu dugula momentu egokian. Azken minutuak egordik amabiak bueltan, baina Sara galdetu nahi dizut, Bratislavan egon zara, ikusi zaitugu, diskoatera eta oso gutxira ja Durangon ikusi zintugun, nolabait bakarkako formatuan eta, trasterio majo xamar batekin zure zuzenekoa defendatzen. Ze puntutan zaude momentu honetan, noruntz, non, zer? Gustora nago formatu hontan, eta gehien bat nago ikasteko gogo askorekin, zenbaten dizun aukera honek, bakarrik egote honek, da pixka bat ikustea ze bide luze dagoen aurretik, eta orduan baditut ideia asko zuzenekora eramateko, eta denbora gutxi nahiko nuken guztia materializatzeko. Orduan oso gustora kontzertu desente aurretik, eta hori, katxarreria gehiagotan sartzeko interesarekin. Entzuleok atxa zabaltzen duen lehen kantu honen doinuekin agurtuko dugu Sara Zozaia, eskertu gure pianoan ekarri digun bluren opari ederrori, gero tartetxo batean gure saretan ikusi eta entzuteko aukera izango duzue, eta Sara, ikusiko dugu elkar, kontzertuetan, oholtzetan, berandu gabe, beraz, mila esker gaur gurekin egoteagatik, eta laizzer arte. Laizzer gaude, mila esker. Goiuri ez eiza Arandia, zu bihar arte? Bihar arte, Eta zuek entzuleok plazer baduzue, bihar goizeko 10:05 guementsi izango gara, bigarren kafea zuekin hartzeko prestorain informazioaren txanda, hemen naiz irratian.
Keep calm and bigarren kafea.